Xabier Urdangari naiz, Astigarragako alkatia. Eta gaur, berri pozgarri batekin nator. Gaur, 2021ko uztailaren 23an, osoko bilkuran, onartu dugu DBH-ko ikastetxea eraikitzeko partzela hezkuntza sailari lagatzeko akordioa. 2 urte pasa ditugu gai honekin lanean jo eta su. Lehendabizi hezkuntza sailari erakutsi behar izan genion partzela hori egokia zela. Aurre proiektu bat landu genuen. Gero hiritartzelanak etorri ziren, eta hiritartzelan konplexuak. Linea elektriko bat lurperatu, obra zibila, lan benetan konplexuak. Eta gaur, hartu dugu akordio garrantzitsu hau. Hemendik aurrera, hezkuntza sailari dagokio, proiektua idatzi eta ikastetxea eraikitzea. Eskerrak eman nahi dizkiet alde batetik udal langileei, gai hontan lan asko egin behar izan degulako eta lan konplexuak, kasu askotan, baina baita ere DBH orain plataformari. Iruditza zaidalako, gaurko eguneko lorpen hau lortu degula elkarrekin. Eta gaur, gertuago gaude, Astigarragan DBH-ko ikastetxe bat edukitzetik. Eskerrik asko.